Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Ya está, ¿ez? Vale. Hirugarren atala, hola, amengoz, hirugarrenez. Bai. Eta oango onda komentatzeko, gure outfitak nik uste lehenengotik komentatu bieiala, Wow. Aramburu ez da hemen, baina Iñigo, nahi gabe izan da. Osea, nahi gabe, de repente goz bisok super formal, kombinauta, hau Bai, erakutxeko guarrukoa. oso fuertia da. Bai. Ez dakiz zela indeun, baina... Baina nire jazteola, ia inoiz. Ez ez? Ta Ja, justo zizateko gaur- oso elegante, ez? Bai, Esango bai, nuen bai, zozela. bai. Bale, Ba, eta mira. gaur zela, gaurko igandia. Zuria? Nahiko ondo. Gaur, gimnasioa eta guztu garen goizean. Ah, bueno, Bai. igande diferente bat orduan, ez? Aspaldiko partez, Ah, bale. kirola egin gabe, eta igande goizea aprotxatu gabe, Bale, baina pozik, igande polita, gero tortilla pintxo bat, mosto Boa, bat, eguzkitan. Neri ere gaur tokau zat, nik gaur rezakiak inoi beste behin. Ahí ba. Baina gaur tokau da tortilla pintxua, eta gaur tokau da ona etorri aurretik kaina bat. Ya está. Ni galdu eto nintzen. Ni ya está. Ondo, Osea, igande horrekin polita, ja pozik, Igande polita, eta pinta oso ona daka gaurkoak. Bai, egia Oso esan, bai, ona. bai. Izan ere gaurko gaixa da kotilleuak. Ze kotilla gea, zu kotilla zea. Ni bastante. Bai, Bastante. Zer, bai, bastea, ez diperatzen. zero. Emateu, kriston pasotia zehala. Bai, banaiz, baina gero beti nago lagunei galdezka Bai, ez? atzetikan. Bai. Ba, nik esango non, nahi kotilla, baina ez hainbeste. Nik ez dut jende oso kotilla. Bai, ez? Eta nik uste banaiela kotilla, baina ez jende asko beste. Osea, bastante pasatzet hortaz. Baina, bueno, kotilloak baditxut, Vale, kontatzeko. vale. Orduan nik uste gaurko atala bastante interesante etorriko dela. Bai, kotilla asko igual ez ditugula kamera aurrean kontatu, ere ez? Dana ezingo da kontau. Otra Ba- kaina bat hartu ezakezu gurekin, Eta horren geuitz, Be aldean. hori da. Bai. Bai. Baina lehenengo jongo gara gure atalakin, ez? Perfecto. Oso ondo? Ba, aurrea atala. Drama? Eta kuriosidadeak. Bale, nire azteko dramia da, Bai. aztekoa eta esango noan azken urtekoa. A ver. Bota. Gaur apiriako betase, gaur da ikusgarritxasun lesbikoan eguna. Wow, enegian datu horinik. Bada, Vale, eta vale. hori dalatan ator komentatzea nahuala bate lesbiana azken aldixan. De hecho, oso hetera noi. Bai. Eta da gauza bat prekupauta ditxena neri, eta nire inguruai. Oso prekupauta. Laguntza gutxi. Eski Bai, ez aholku bezala eta ez nire gorputza jarri Ja, praktikan. ez. Horren aldea, así que... Ja. Bueno, Ez baina bada drama bat, prekupauta ditx. trauma batera ondori izan da orain. Igual bai, ez dakit. Enai oen dio hausnarketa horta, Baina guztiz. pozik zaude zure heterofase honetan, edo... Ez. Ez zaude pozik, Hori- baina. Vale. Ez que goizia da, ni frustrauta noi horrekin. Osea, da como, enoi del todo komoda, zentzu hortan, etera izaten. Baina kontzeptuak, kontzeptuagatikan, etera izatea kontzeptuagatikan edazulako hori izan nahi, edo benetan ez zaude gustora praktikan. Ez da berdina. Ja, hori enai planteau. Zu guztua zaude ligatzen orain. Iker, Ari bi aldean, mesedez. Bueno, sí, ez gazen lagatzen ere drama hau alde batean, porque bestela hemen hasiko geizketan, eta ez gara parauko. Vale, Ze vale. kuriosia da kasu gaur Iker. Ah, bai, mira, ni etorri naiz gaur komentatzea, ez dakit ikusi ezun perilla hau, utzitena. Ez da asko somatzen, eta igual kameran ez da somatuko. Egisa da. Urte beten eraman, Gabe. perilla gabe, eta itzuli da. Ega ez dela asko somatzen. Baina itzuliko da. Bai. Itzuliko da, Vale. jende asko akat kontran eta borrokan abi mantentzearen Vale. bizirik, baino bai, itzuliko da. Eta esan nahi nuena da, garai hauetan, bai, nire inguruan eta jende asko hasi dela gauza raroak egiten nilean. Tipo? Akizu ja zirela hile erorketa garaia pixkat. Ah, bale. Kara, igual zure edade inguruan, bai. Bale, guau. Eta hori azkeran, pues hori, ja buruzoi garaian sartzen ari Vale. gara, nitarere kuadrillakoak, eta hori pues da... Zuere. Nek esan geni ez ez. Hau zuen ni nahiko fuerte nabil, Vale. horrengo, ez dakat beldurrik horren Vale. inguruan, baina badabil hor arazo bat. Eta pixet horri naizela komentatzea, bai, bazenekin, hau, zein den mundu mailan burusoil gehien dagoen herrialdea? Igual Espainia mailan,
Bai, ez? Espainia Nik ez dut ikusi jende, oza, bai, espainolak igual. Burusoilak kanpoan. Oza, bai, baina espainolak asko esango noa. Espainolak, Eta euskaldunak ez igual dakitena, claro, bereziki. ez dakitena da, datu ofizialik ez dago euskaldunen inguruan. Orduan, nazio ikuspegi batetik Claro. ez dakigu euskaldunak oso burusoilak gehan edo ez. Nik uste Dakiguna bai. da, espainolak baietz. Euskaldunak ez dakigu. Espainia, Italia, Frantzia, Estatu Batuak eta Alemania. Ah, bale. Hemen dakat apuntauta. Vale. Burusoil gaiaren inguruan, Bai, aintzinako Greziako filosofoek eta esan dituzten gauzak. bale. Hemen ikusten dut Aristotelesek, bueno, ez dakit zientifikoki demostratu den hau, una kalbizia noa izango zen euskeraz. Burusoil, kenta? Burusoiltasuna. Buruzoiltasuna. Bueno, eskerrik asko aportazioa itxikian. Hor dakau ekipo tekniko bat digan. Ireia kamera, mesedez. Kalbizie, burusoil... Ile jaur... Ah, ikar, igual ez da burusoiltikan. Ile jaur... Buruzoiltasuna da! Ba, bueno, Aristotelesek zekan berak zioen, sexo gehiagi eukitzeagatikan, burusoil geratzen zinela. Nik adibiatzen ditut kontrakoa demostratzen dutenak ere bai, baina Aristotelek hori zioen. Gero nik egurri hor arrazoi pixa bazekala, berak antzeman zuelako zeo hormonala zala burusoilana eta barrutikan zijoala eta ez zela kanpoko faktore batena. Eta Eubulidesek berak burusoilaren paradoxa atera zuen, kaleratu zuen, ez? Barka, eske, ze pasatzen da rato. Eske, esto ondo, kamaratzekoak ez da ondo. Vale, bai. Orduan, burusoilaren paradoxak dioena Eubulidesek zioenen arabera, da, noiz zein da burusoilaren muga, ez? Nik uste paroi baten behar dela. Eta zer dio burusoilaren paradoxak? Zer dio? Da, zuk pertsona batek 1.000 hile balin baditu, zuk hile bat kentzen diozunean, burusoila da. Ez, Claro. claro. Zein da buruzoia de todo. Ze hile da kentzerakoan burusoil bilakatzen duena. Zein da burusoilaren frontera hori, ez? Hori zion... Gusta ezat? Ondo dago, Igual, hori kontzeptua jende askok erabiliko dan kontzeptutako bat alde izan. Nire entzule batzuei laguntzeko eta animatzeko, vale. Eubulidesek zioen arabera ez dakizula inoiz norden eta ez den burusoila. Ez dakigu, ni ados noi. Ba, hori da, pues, Ados fixat, iruzpalau kontu hauek burusoiltasunaren inguruan bota ondoren, ba, kitxo, nire... Oso ondo, jarraitzuk hartu datuak zuentzat, eta guazen pasatzea kolaboratzaileakin. Bueno, gaurkoan kolaboratzaile bezala dakau pertsona bat beti nahi izan duguna gurekin hemen egotia. Eta pertsona hori da, Mikel Martínez. Kazetari... Epa! Barkatu Iker, baina gaur hemen resaka pasan izango naiz Mikel Martínez, kazetari independente afiliatua. Ya está! Txalo! Zelan, Mikel, ondo? Oso ondo. Zer dia horrek katalejua, Mikel? Ez que, ikusi, de repente sartu zea horrekin katalejoakin, mikrofono dana. Ni etorriko naiz, erreportaje batekin, bai. Etortzen naizen bakoitzean, eta gaurkoan ekarri dut erreportaje eder-ederra. Vale. Kuskuseroen inguruan. Vale, perfecto. Vale. Donostin egon naiz, presentiko batzuekin, Osea, jendeak kuskuseak. horrekin ibilizea Donostitxi. Bai, eta kataleko batekin. Claro, aurretik nor etorri da, psikologa bat, Ja, nire. psikologa bat, eta gero Mikel Martínez kataleko batekin. Ja. Bueno, denetan dira. Hori egisa da. Claro, Egisa da. eta egon naiz Donostitik. Vale. Jipoirik ez dut jaso. Bueno, Vale. Ziteke, Bueno. baina- Zezu Mikel Kotilla zea. Bueno, bai. Gaur adibidez, nire amamak esan dit oso kuskusero naizela eta eskeri telefona eta esan dit. Eres un preguntón, no? Hori izan dizu. Vale. Bale. Eta batzuetan, aitortuko dut, Bai? hor Mirian ikusten ditu ala bizilagunak eta... Benetan zabiz? Hombre, bai. Osea, olakoa zea? A ver, compra cerreros. Batzuetan egin dut hor, bai, aspertutan agoenean, bai. Ni kristongo gakat ikusteko zer da egin dezuna. Aurretik, aurkeztuko dut. Hori da orkestra. Adi Euskal Herria, Mikel Martínez nozue kazetari independentea, eta Donostian egon naiz, kuskusero bila. Aurrera bideoa!
Mikel Martínez nauzue, kazetari, independente, afiliatua, resaka pasa, bat, kuskuseroak algara Euskal Herritarrok. Kuskusero bazara? Batez, are gutxiago, hitz egiten baldin badet, nire aurrean ez dagoen pertsona batetaz. Enaiz besteen bizitzan sartzen, ez zait bat ere gustatzen. Feliz, gozatu bizitzaz, pixka bat kotillatu, Kaixo bikote, galderatxo bat, Euskal Herritarrok kuskuseroak algara? Ez. Julaik kotilleo? Sorry. Ni uste dut baietz, herrietan oso kuskuseroa gara, bai. Herriko plazan... Dena komentatzen da. Bai, Oi, aizu, begira tipo hori nola doan jantzita. Ara, Maripili Robertorekin dago. Eta Hori. gauza hauek gertatzen dira. Bai, bai. Zer kuskusetzen duzu? Politika. Politika. Donostikoa, Donostikoa. Bai. Donostiko alkatearen bizitza interesatzen zaizuan doit? Ez. Zeren no... Ez. Zergatik ez? Ez zait importa, Baina zergatik ez? porque no me afecta a mi vida. Baina zergatik ez? Zeren nire bizitzan ez zait influitzen. Andoitz, oso hausnarketa sakona egin duzu. Bihotzera heldu zait, Andoitz. Vale. Barkatu, baina oraintxarin ez konturatzen. Amaia Montero zarazu? Ez. Ostras! Amaia Montero itxura daukazu, orain konturatu naiz. Ez dizut esan? Ez diaz esan. Por eso espera... Con la carita bonita. Ez da Amaia Montero. Adibidez, esertzen gara, pues, taberna batean, eta... Estalkeatzen duzue Instagramen? Bai, claro. Mutil bat. Mutil bat? Bai. Kontu falsa batean. Kontu faltsu batekin? Ai ama, Fatima, telebistan txisme asko dago. Zuek realitiak kontsumitzen dituzu? Superviviente, ez da... Fuerte, tía. Zer reality ikusten dituzu? Grindr eta Grindr? Bai, alako gozak, bai. Me encanta el morbo. Podcatzera nahi dut joan. Ko invitau. Zure reprearekin jarreko naiz harremanetan. Boa, Mikel. Ze maravilla dau. Oso ona. Bai, gustatu zaizu, Boa, asko. Amaia Montero, kriston itxuria sakane. Bai. Pasat. Eta, nintzen horrek ertzen egiten? Barkatu. Amaia Montero zarazuen. Ondorixua da, kotilla gala, ez? Hori da. Bagea. Hori argi gau da Ondorioa. Donostin. Bai. Nire gusta ezat, zure modu hori sartzeko mikrofonuak ineonun. Bai. Osea, de repente, barkatu! Eta jende hor kontxatik pasiaran eta zu sartu zera. RP, Perfecto. Amaia Egigurenek eindako logua, zabaltzen mundotik. Amaia Egiguren. Amaia egiguren. Gerra de arraz, zure mikrofonoan. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko, ekartzia guri erreportaje hau etorreko zea geixotan, ez? Hori da. Osea, Donosti txikan bilauko izu jendiak reportero lanak etxen, bale? Donostiarrek ez dute eglaxatu kaletikan. Hori da, esan da, Mikel, eskerrik asko. Hala. Bueno, gaurko gonbidatuak, dia musikarixak. Bai, Da musika talde bat, Bai. nire ilusio handisa etxitz, ze asko guzta ezat taldea, eta dakau zorionez hemen talde honetako bikide. Datoz, zeatik ezeko June eta Beñat. Zelan? Ondo. Zer dela eta de repente hemen? Igandea. Vale. Igandea. Horrezaka pasa, pues, honea. Vale, eta animo bentzeate. Bai. Nik jatzen nielako de bai, Hori, Lehenengo gombiatu ja. hori lortutena bai, Denak zure lanetan dira. Egizia da. Ane espabila. Ja. Edik ez ilusioa etxe, porque nizeatik ezekin egon nahi, bueno, en bucle... Bai, bai. Heavy. Ondo, zela duzu igandia, bestela? Ondo. Bueno, nik esan baret, ni naizela oso resakazalea. Junek era hori pasadu. Junek vale. era lo gutxi. Lo gutxi, niretan gaude ya. Vale. No, bakarra. Bai, eta resaka de sueño. Bai. Vale. No descansado bien. Kantzantzioa, tal, vale. A ber, eta zekarri diguzu gure errezaka kiteako, porque guk bakizue igandero hau betetzen guaz. Vale. Oso igande, bai. Vale, baina June, Antiogerrek hemen gaukoia edo... Espiretera hon dut lagu. Horda mina terrazia zenuka. Barkau? They creepy. Eskoantxo momentuan atia irikizaku, de repente bea bakarrik. Barkau. Ze susto? Bai. Ze izan dau. Vale, Eta ordan... bale, almohada bat. Almohada bat. Iker bezala nahizelako lozalea. Jarri lasei almohadia, Vale, perfecto. Ni naiz pixka Juneren desberdina. Vale. Nik pasatzen da resaka beste modu batera. Eta uste Ikerri ere bai. Zalea. Zalea dela ere bai. Vale. Data polit hauek. Vale.
Hemen albuan, gure lagunak, oso jatorrak. Oso jatorrak. Ba, olako gauza komentatzen jarraitzeko, dakau igandietako testa. Aber, zelakoak zeaten igandietan. Azteko, zela dua zuen igandia, gaurkua esan dezuen lasai, baina hola orokorrian zela esango zinuten. Ni parte horki dut, goizean Iruñan, orduan. Zea parau. Galdu, ez? Palmada. Bueno. Palmada, baina ya está. Bueno, ya está. Ez está pasatzen juna. Igandea, rekuperatzeko. Wow, Iruñan partidu da. Bale. Eta goiz orduan, bueno, horrela dian eri gandeak, horregatik naiz ere oso. Bale. Eta zu bainat, zelan? Nire gandak dira goiztean lo. Gaur bai. Bai. Vale. Gainera atzo, bueno, genuen pixkat, gau pixkat luzea Bale, lagun luzea baten bai. etxean. Bale. Orduan lo, eta gero atxaletan, gelditzen denarekin, buelta bat ematera, eta Bale. aizea hartzera. Garkoa diferentia plana ez, ona etortzia. Hori da. Osa, por la cara gurekin. Baina niri gandea guztien zezkit, Asko. Badakate punto... Melankoliko bat, Da melankoliko eta da pixka reflexivo, tipo, bueno, bihaztu dina, Ez que egisa da. Idazten ditu junek letrak, igandetan. Bai, benetan. Igandetan idaztezu. Ja, ez que bestela noiz, ez? Bai. Aste arte batean ez. Zehazten, igandetan zoz hori nostalgika, igandetan dakazu resaka emozionala edo... Osa, horri idaztezu. Ez benetan, bai. Da horri idatzizu, edo idatziko zu. Gaur ez daki. Igual gaur ez eguna. Igual gaur ez. Ez, hori izaten da hori bostotatik aurrera, tal, baina, bueno. Kendu dizugu zure, abesti bat gutxiko da Osea, zeatik ez abesti bat gitzi hori. Bestela alde guantxe letrei edatzen nahi batzue. Zu badakazu barra batzuk ez? Bai, beti garen net, bai ditela. Ez que bateko abesti bat programarako eta nitu. Hori da. Gure abestixa, rezaka, pasa. Ez da kain transfondo handirik letriak, baina, bueno. Gure lehenengoak entzungo bazen ditu. Bai. Eta zein izango zen, nola, igande plan perfektuen plan, zate zuena, hau egin da, niretzat ja igande hau. Eguzkia. Bai. Eta argia. Hori egitza da. Asko betzo horrek. Eta zerbait egitea. Hori da, plan bat egitea. Bestela etxean, osako izan lo bai, baina gero atxalean zerbait. Gero zeo ez. Baina, karo, resakakin o resakarik gabe. Zuretza zein da plan perfektua, resakiak ineon edo ez? Ez. Hombre, claro. Plan perfecto da digande resari ezutza, jo larun batean jorrateatzea, zigoaz, eskutik handi... Bale. Orduan, komentau dugu, ez zinatela, bueno, bastante maketa, esan dezu, ez hain honetatik, ez? Eta izela do zeatik ez? Ze pasuzako taldia, izentera honai bat, galduta dagoela hortik ez? Bai. Ba, Mirian, dago Erasmusen, Holandan. Eta orduan, bueno, bigarren kuatrionetan, justo. Eta orduan horrein gaude, pues, idazten. Pixkat demora hartu, egia da, horrein arte pasatako guztia pixkat digeritzeko, nola baitz? Gauza asko demora gutxi, Eta, esango zinuten orokorrean kotillak zeatela? Gero ez da gutxigo. Bai, ez? Bai, ze gero beti eramaten du horrek arazo batera, orduan. Kotillegia bazera gero gian entratzen zara gauzatutaz, eta... Igual ez zinuna jakin beharko, ez? Nire zetan beste gustatzen hori da. galdetzera, baina... Nire zetan beste june, hau eta honek utzi dute. Zer gertatu da? Claro. Baneri horrek amorro matizia, azte mazera kontatzen kotillo bat, niri kontau dana. Osea, nire jungo hortikan, tipo, ze pasau da ez dakiz, baina azte mazera kontatzen, ez kontau gainetik. Hori. Eri kontau ondo. Bale, orduan zuek, bakasola kotilloikan komentatzeko... Porque baina momentua gotatzeko kotillon bat baldin makaso. Ahora nunca. Basango que orain ez ez. Hori da. Orain ja ez. Baina, bueno, dola gutxi, izan zen Errealeko kopako finala. Vale, furbo, ez? Furbo. Vamos, campeones! Bueno, bertan ibili ginen jotzen. Izan zela lokura bat. Ez que fuerte, ez? Bai, oso heavy. Eta, orain ja ez da kotilloa, baina kontatu izan genuen arte, a ver, noiz izan legun zen esan. desente kotillo. Gure artean tipo, baina urasoi bai eta urasoi bai. Eta lagunak ze puntu arte. Zein, bari bakat kotillo bat kontatzeko. Ze juste etortzezat, ezki honai pentsatzen ze kotillo aldixuet kontatu izan dut. Zeatik ez dator, nidakat kotillo potente bat. Ze ni zuen lehengo kontzertu ikusi noan egunian, zita bat eukinoan. Egunotan! Lehenengo zita bezala, zeatik ez guztia? Bai! Bueno, zita. Bueno, plan bat einoan, pertsona batekin, eta lehenengo plana izan zen, zeatik ezen kontzertu ikustea. Zarik nizuen ezautzen, nik ezautzen noan zuen kanta top izpiluaren aurrean, baina hola mitiko hola entzun da zehoze,
Eta jo nintzen, eta esan hau, ze talde da, hau. Eta ja izan zen hortikan, tipo, zeatik ez entzuten azako, peinain bukle, osea, izan zen, bai, pixkata obsesio. Eta zita ondo atera zen? Oso ondo. Eba! Bai, guai ontzan, bai, kriston ambiente politxa zegoen, oso guai ontzan. Gero ontzan, kantau, zuan zan, gaina, bale, hor pixkat deskoordinazioeko zinoan. Ze, bueno, nik zuen kontzertu bakarra hori da ikusietena, eta nik enak esan kantia, eta errepende ikustet jendia, zuan, Es una movida, eh? Bai da. Publikoak ez daki nola den ondo, inok ez daki. guk uste dugu badakigula. Zati arrexa da. Bai. Baina badagor... Ja, Dago, ez dakit txalo nola bat, hor... Ez que horto, pam, egisa da, gero entzutzetenian da tipo, ez que benei kontatu. Jakingo no, izela dana, como bai, porque kanta hontan, no sé qué. Ez, baina hor bai ikusi non deskoordinazioa, baina bestela dana ondo. Kotiei buruz hitz egiten, ez? Aipatuko ditugu 5 artista estatalak, espainolak, eta beste 5 artista nazionalak, euskaldunak. Eta esango diegu beraiei, ze kolaborazio gustatuko litzaieke egitea zeinekin gatuko zen... Zeitzu juntau bizuen, guapo. eta ez zuek ere hor barruan zoste orduan. Claro, zuek gatu zuen horietako artista bat. Nik argiko nuke, ez dakit zuen erabakia zein izango den. Lehenengo, hasiko gea espainolekin. Vale. Bueno, eta katalanak egia da ben, nazi ikuspegia gure bakarrik egin dela. Vale. Oso erretxeak ditugu, ez? Nik Ez uste mundu bai. guztiak ditunak. Bai. Lehenengo, hemen dago, bat jal, oso ezaguna, ezagutzen zuen, June, hori bai, ez? Bai. Melendi, Ahí va, Melendi. hemen Lola Indigo, El Cigala Vale? eta Metrika. Euskaldunak, azteko ben Aimar, Vale. zeta askorekin, Anari, Vale. Baita? Zeatik ez, Vale. La Chama eta Benito Lertxundi. Así que, bueno, hor dituzue bostak, Bai. nahi ez zuen nasetak egin. Juntatzen jun. Bat jale eta Aimar 100%. Bai, ez? Ez Cigala Benito Lertxundi, baina pedazo hit, Ojo Melendi la chama, eh? Ojo, Melendi la txama. Bai. Eta oraintxe, zuei gertu zaizue, o Lola Indigo edo Metrika. Gauza da, batu behar dugula Anari norbaitekin ere. Anari zaila da, batzea. Eta Lola Indigo. Ez que, gauza bat esan dizu. Gu batzen maka Lola Indigokin dantzen behar da. Ja. Claro. Bai. Ja. Eta Anarik dantzekin Metrikarekin ere, bai. Baina metrikakin ere, eh? Bai. Osea, dantza ibara zubiekin, eh? Vale. Dantza estiloak ez da igualak. Si Metrika eta Aimar puede ser. Todo lo que guztiek. Bai, hori bai. Nik uste, zuen kontu, baina nik uste bigarren aukera hori Bai, igual. ez? Bai. Aldatuko dugu. Metrika Aimarrekin, ez? Vale. Perfecto. Nik uste hobeto, erabaki hobea. Eta zein, eta Anari edo zuek bat jalekin. Baidarekin dantzen behar da, eta zaila da, eh? Inbarra burni batekin horrela... Ja, bai. Anari eta Lola Indigo. Eta zuek Lola Indigorekin. Eta zeatik ez Lola Indigokin. Bale, bueno, engeu hemen... Zertu gai iristen Lola Indigori bideo Nik ez dut dago. A ver, horako kabezio arraro bat egiteko prest dago, igual. Lola Indigo. Hemen dakazu zeatik ez, subtitula gongo Bai. Nunca da? Erderaz. Aquí están. Aquí están, zeatik ez. Neri asko guzta ez kontau zuen jendia. Abesti bortiate dira. Bai, jazta. Bai, ez? Bai, oain lagatzeu tarte bat, nahi bazue egin promo aurrea behidaz, da zuen momentua. O animatu entzutea zuei. O simplemente nahi zuena esan, oain esateko kamara. Ba, bueno, horrendik ezin dugu gehiagirik esan. Mitiko da. Datak ez ezer, baina, bueno, datarla da desente potente. Bai. Esan daiteke, beraz animatu bitartean abestiak ikastera, eta suaneko Txaloiek ikastera. Zuan. Ondoren gero kontzertutan atuko besteko. Oso ondo, honekin hirugarren atalau bukaukeu. Hoi da. Ezkerrik asko benetan etortzea arren. Zuei, gomendatzailerik. Kristoin luzein dugu. Eta berru da behi da zeateatzen den, ni neu primera filanean gana. Hola, zeta ikusi dugu elkar. Eta horixe, amendikan agurtzen gea. Ala, animo! Agur! Denak